Ni azaroaren eroski izeneko aldizkaria irakurriko dugu eta laburtuko egingo dugu zuari eta ikaskidei kontatzeko. Bere izenburua hautso eskatzailea nola atzeman da. Hona hemen garrantzitsuena. Eskatzaileak esaten zaien eskale handiak eta hautso horiek izketan hasita zailak eta nekagarriak dira. Eta horrexegatik William Sears estatu batuak pediatrak 30 liburu baino gehiago egin ditu. Bere laugarren alaba horrelakoa zen, hipersensibela eta estimulo normalekin ezen lasaitzen. Geroago Espainian Carlos González bere teoria egin zuen. Eta azkenik Monika San Martinez berak bere etxean ikusi zuen bere alaba horrelakoa zela eta horregatik ekin ziren abenturari. Eta gaixotasun hori ez dugu gaixotasun gisa hartu behar eta ez dugu etika gisa eduki behar. Negarrazko logutzi. Bular maizago nahi dute. Sistemerak eta kontratu fizikoak asko behar dutela horiek haurtxo eskatzaileak esaten zaila gerta daiteke beraiekin bizitzea. Indar handiz egiten dute pegar eta ez daitezelako jazan amaren gandik urrun egotera. Beti erre egoten dira lorik egiten. Genarekin esaten dira. Begi handiak eta oso irekiak dituzte. Jaiotuko buruari tente dute. Ez dute onartzen ez da jartzea, beti ohitura egon nahi dute. Ez dute onartzen amaren gorrutik egotea. Ez dute baiten autoan joatea. Ez dute nahi zehazkan kotxetxoan eta haurtxo eramatekoan ere bestuan bestuetan nahi dute. Ez dute maite bainatzea botikak hartzen. Ez dute usten beste inork arditzan, zaindu egiten. Haurra zaindu eta norbere buruari ere bai. Hautsa zailak dituzten gurasoak senti dezakeen familiakoek eta lagunakoek. Familiakoek eta lagunakoek beti ez dute ulertzen haurrak jokabide hartuz. Gauzak lasai hartzen domen da. Nork bere burua erredun ez egiten eta onartzea. Zaindu norbere burua. Zaila da hainbeste eskatzen duen haurraren. Behatzak asetzea. Beharra da ez apeta. Gurasoak ikasi egin behar dute haurrari begiratzen eta beharra asetzen. Hautsa eskatzailea. Amere adierazten dituenez, gauzak aldatu egiten dira haurtxoak lau hankan eta gero oinez eta izketan. Haur eskatzailea ahalmen handiak izaten dituzte jaiotzen direnetik garbatik. Ez da betere ona haurren eskatzailea den. Ahaztu egin behar direla aurrez egita dauden eskema. Haur horretxe zer peilu, karrera, erruzio funtzional
funtzionatzen dute haiekin. Eta hau da gure hitzaldia.